Espainiako bisita benda baigin benda baigin dio makinaren kamina hartzen du atxede orduko argazkia eldu zaiko ondoren nolatuko Bazterriak hemen, ordune berde pixka bazterriak zuen. Larai, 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 bazterriak zuen. Kalean giro dago, ikori badak, beti lutatzen gera, eta ez dakit zergatik, guazen beste batera guztiak kolpetik, esan behar ez dena guk esan aurretik. Larai, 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 guk esan aurretik. Hainbat komeri egin aldegu handikona etortzeko. Eta guzoli begira, orain eskaini dute bateta, pixarrak onenak dira. Patata ez da egokia, iruditu zait jankia, Euskal Herrian baten ditugu, haragia eta olkia.
beti orkila jaten duguta, gero horrelaxe gaude. Egia da gaude alde, eta ez da nobedade, Euskal Herriak ondo janeta, edo zertako prest gaude. Gutxinez hortikan planta, gaztiak baino zanezarrak, hobetuari judigata. Garaia da bukatzeko, bost lau pauso emateko, egin dezagun beste gira bat, 3 metro egiteko. Maitatzen nauzuna, horren tristia ez da nere maitasuna. Ni oraintxe jarri naiz urruti bazpare, baina nigandik gertu nahiago alare. Lau trago edanta hain kariñoso zaude, zuzer izango zinan nere musuik gabe, iaz eman zenidan oroitzen atzera. Hobe edu bagina bino aztera, hurrenguan mesedez kristalen atera. Nik ere pentsatzen bedaizu gauza bera, bibela geisten ere ez algera ari. Gugola ezin dugu aritu kantari, izare bota ituzu bertso txarrugari. Profesionalak erala ez alda nabari, ez gara gaurreta liza sota egaina. Hore parejatik badaukagu baina, Haik egingo balute truketan ikaina. izango lirateke bertsuaren gaina. Baina haike ez daude hain modu estuan, Eta zute demontre daukazu eskuan. zuk zer daukazu urnai nabari estuan. Honek eragiten du nere talentuan. Lainoetatik barna bidaia dezake. Banik ez dut usteko badenikan baten, Hau erreta pertsotan eiten dut jotake. Eiolakuak kalte egiten didate, baina niretzat hori ez alda dopina. Baina ere ez alda oso atsegina. Unaizu ipitzen persona harina, Hobeto biziko zinan porreta bazina. Beti serio zaude eta beti triste. izane jasotzen dut 11 albiste. Kontatu izkiguzu gaur 3 edo 4 txiste. Horren
arte. Hori behar alduzu pozez bizitzeko. Ez hau beharrezko da ies egiteko. Ez hoi beharrezko da bizitza galtzeko. Penak eramaten dira askotaz hobeto. Eta penik ez dezula ez zaidatu esan. Beste norbait naizela hauek pentsa dezan. Borro behar bat egin eta sopanezan. Uste nuna tezenula konparti genezan. Ikusten dut zuretzat egina duzula. Ikusten dut gustatu egingo zaizula. Aizunkilurik ez dut ikusi sekula. Baina hau ez da behar degun pelikula. Zaten ari gera tapeti bezala. Uste dut gure oiko legia oidela. Afaltzera ez gera joango bestela. Uste regimenian hobeto gaudela. Orain ere aigara alferri kantari. Eta laren jendea dago adi-adi. Hoi pasa ez baioztu gazte jendiari. Aguantatzen dezute txorra da ugari. Zuentzuteko behar baita meritua. Asko entzun da eta gutxi xintzekoa. Naizta kristona izan gure talentua. Poteo hau hobeda jahuatekoa. Katzen hastiare hobeto genuke. Bai ala uste aldezu panik ez dut uste. Ondeko neska honek eskertuko luke. Beste ordu bete bat jarraituko luke. Baina buka dezagun ordua da eta. Nagolako parrua pozekin beteta. Bukatu behar dela esan dezu uste. Okerra hasiruna bukatzagun zuzen. Ez bariatzen gabiltza eta beraz guazen.